Bueno, eta zer egiten ere zarete makila hauekin? Kantatu. Kantatu, baina makinekin lurrera jo zertarako. Lurra esnatzeko. Ritmoa mantentzeko baita ere, ez da? Bai. Eta zergatik abesten dugu gaur, hemen? Zeren gaur da Santa Ageda. Santa Ageda, baina gaur da Santa Ageda o Santa Ageda bespera? Bai. Ai, orduan bihar da Santa Ageda, ez da? Bai. Son, eta gustatzen zaizue, bestiak ta deno? Eta zein da beste hau berena? Santa Ageda. Santa Agedakoa, venga, kantatuko dugu pixka? Venga, bat, bi eta hiru, makilekin, Santa Ageda espera Bai, venga. Etxe guztia kantuz pozito, aurkera A ver, bat, bi, hiru.
Un conmigo, un conmigo. De tres, ¿no? Solomo luze dulzerik gabe, eman zaidazu bihotza, Arratsaldean, zer, urtero bezala ez da? Urtero bezala bai. Urtean, bezpera, Santageraren bezperak, etortzen gara kantatzera. Eta zergatik da gertatzen da. Euskal Herriko tradizioa eta gu mutiloan ez genuen egiten, lehen gure arbaztoen ez zuen egiten hau, beste festak zituzten, adibidez Labianon kandelera, Aranguren beste bat, eta Tazoaren ere, baina beti horre, otzailaren inguruan azkenean eta otzailaren bai. Eta bihar zer, mezara, Santagerako eguna, bihar mezara, joango zara edo? Bihar fededunak mezetara joango dira bai, eta fededunak ez direnak ez dira joango hori, bai, libre da. Eta tasoaren zer daukagu, zer egiten dute tasoaren? Horren egiten dute martxoan jai txikiak, eta adibidez Labianon egin zuten kandelera, pasaden asteburuan, eta Aranguren ere urtarrian beste santoren bat, ez daki ez dugu horatzen hor. Baina bai, herri txikiak bai ospatzen dira gauza bat. Eta aurten badukagu akordioia, ez da? Bai, badugu bi mutil akordiolari etorri dira laguntzera, eta orduan abesti batzuk haiekin kantatzen dugu eta hori nabaritzen da. Eta umeak badukagu pilo bat, ez da? Txikiak baita ere, ez da? Bederatzi urtekoa da, eta ikusgarria. Aurten eguraldia ona daukagu, Aurten eguraldia gabe eta gainera jende dezente etorri da, haur asko eta gurasoen. Nabaritzen da San Pedroko eskolako mutilak etorri direla gurasoekin eta orduan bai. Koro dezente egin dugu aurten. Eta gero kalejira eta gero badukagu... Kalejira eta gero egingo du, kalejira orain mendik agian mutil ondoan eta etzera joango gara, eta gero ja Ibaialdera. Udaleko lokaletan, prestatuko dugu Iruliko Euskal taldeak, prestatuko du merendatxo bat, jende guztientzat.
zuentzat ere bai, Eta hemen inguruan jendea, norbait, ezaki Julian Gallarolako abets ona, abeslari ona baukagu edo deno gara afizionatuen? Denak afizionatua gara. Bueno, baina baten bat edo bi ongi kantatzen dute. Edo 3, edo 4, edo 5, baina besteak oso gaizki kantatzen dute, baina, bueno, animatzen gara. Oso ongi. Bueno, utxiko dizut, Hala. Bai, konpilatu zaudete, gero Ibaialden egingo dugu merendatxo bat. Bale? Venga, mil esker. Venga, zuei. Bueno, ja, badakigu, Urtero, Santagea bezperan. Eta 3, Zantzibiri gabiltzanian, Elorrioko karian, 14 batzo trompeta jotzen, zazpi astoren gainean. Asto azkiren txiki-txikia, asto azberriz kristora, nolaren montre konpontzen ziren, zazpi astoren gainean. Está muy bien, esaten du konfiteroa. Saltzen, saltzen, txikibaten karamelua. Está muy bien, esaten du konfiteroa. Cuando vamos al Santiano, carnaval unión. Chocolate sobre